Egunon, eskerrik asko etortzeatik. Europako Parlamentuan gure jardun nagusietako bat Euskal Herri osoaren erabakitzeko eskubidearen defentsa izango da Euskal Herri osoarena. Eta jakina, etorkizun batean, etorkizun hurbil batean, herri gisa jardutea da gure helburua. Baina bitartean, Euskal Herri osoaren hitza, ahotsa eta bozgoragailua izango gara Europako Parlamentuan. Baionatik Tuterara, Karrantzatik Pirineora. Ozen entzungo da Europako Parlamentuan hemen bere geroaren jabe izan nahi duen herri bat dagoela.